iruditzen jat musika egin aldala edo ondo edo benetan. Eta Maurizioak itse zauela benetan. Zuk? Saiatzen nahi ziten benetan, beti ez dut asertetan, Baina saiatzen naz. Baina batzutan ondo itzen jausten naz, behitzu, beira, ze galdera ona, eskerrik asko. Gustauko jaten izatea egiazkoagoa, perfekzionistagoa baino. Aitortzen dutzut batzutan ondoegi jotzen dutela benetan jotzeko. Batzuetan ez dira kompatibleak eta aukeratu behar da. Edo ondo jo edo benetan jo. Eta batzuetan zaila da.